Batzuetan erreza besteetan zaila, baina badago ikasteko naia. Buruari eragin ikastara barruan, gorputza mugitu zegoen egiruan, zilaia gozatu ibili munduan, zegoan azpilu egazien moduan. Zotekan bezala, batzuetan erreza, batzuetan lasala, batzuetan erreza, batzuetan lasala. Jarraitu erritmoa, guretik batera, itxeren erritmoan, itzak bilatzera, batzuetan erraza, hogei idaztera, funtsezkoa betere, euskararen dela. Gure bizitzetan, gaztereraz betere, ideak elkartu, euskara saiatu, sinkopada zartu, gure bihotzetan, hizkuntza baitatu, izango da, betiko gure kartu. Batzuetan erraza, besteetan zehatza, funtsezkoa betiere onartzea bakartzaia. Buruari eragin, ez dela izaila, gorputza mugituz eta ondo pasa. Zilaia gozatu, zagoaz aurrera, egoak astinduz eta gora bezala. Ez ote da funtsa bata afrikarrata, beste andaluza, ukraniarrez ere, bete zaigu kutxa, Madrilen ikasiko du 11 hizkuntza. Garai, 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 11 hizkuntza. Olako txikia ederto, hamster antzekoa ere, badaude 11 tarteko. Katu handi baten aurrean, ikaraz daukagu zeko, baina objektu hau da oso modernoa eta kompleto. Pantaila aurrean klik, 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 ordu pilo bat sartzeko. Facebooken eta Twitterren ordu pilo bat sartzeko.